Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora, gaur kontan sakanara, Altsasura hurbilduga, deserrite taldeko kidekin kontu batzuk egiteko. Ia zer duen maguri kontatzeko, guazen! Gaurko soinu eta doinu saioan, Altsasura etorriga deserrite taldeko kidekin elkartzeko. 2020 ingurun hasi zen elkartzen taldea, eta beraien estiloa rocka edo rock and rolla dela esan dezake. Ni Odei naiz eta deserriteko bateria jolea naiz. Ni Iñaki naiz, deserrite taldeko gitar jolea. Kaixo, ni Palom naiz, deserriteren abeslaria. Apai. Gaizka naiz eta uzten didaten bitartean deserriteko gitarra naiz. Noiz eta nola sortu zen deserrite taldea? Noiz sortu zen, pandemia garaian edo horretik edo ez dakit, justo tarte hortan. Eta, ez dakit, heldu ginen beste... Hori da, justo COVID horretik. Eta, imaginatzu talde guztiak sortzen diren moduan, ez hasten dira batzuk elkartzen, gero gehitzen da beste bat, ilanun bilatzen dugun bateria bat, eta hori, eta denok heldu ginen beste proiektu batzutatik, eta beste proiektu berri horren bilan sortu genduen deserrite. Eta ze proiektutatik zatozte? Iñaki eta Bio gibil genduen Garabatos egiten zen proiektu bat, hori talde bat, eta, elektrotxaranga sortu genuen justo pare-parean, ezta? Izan zen elektrotxaranga igual abenduan, eta deserrite, urtarrian edo... deserriten ideia lehenagotik, baina bere segituratu edo aurrerago izan zen prozesu luzeago bat, elektroa baino. Hori da, eta
Bueno, hori, Odeiek egon zen beste talde batzukin, banda txaranga batean, baita ere egon nintzen Enzizkados taldean, dela, hori, bertsioak egiten eta txino kuiro taldea baita ere, bai, hori da, justo. Eta zer helbururekin sortu zinuen taldea? Bazen helburu konkretu bat? Ez dakit helburu. Bai, berez hori, ongi pasatzea, ez geneukan nola jarrita etorkizunari begira, ez dakit, leku handietan jotzea, gure artean ondo egotea, ondo pasatzea, eta gura bestigak egitea, eta hola. Batez ere igual hori, ez? Egitea talde bat, sortzea talde bat, besti propioak eukitzeko. Zengetik, beti hasten zarenean, hori bertsioak egiten hasten zara eta bar, eta nik uste dut, niretzako behintzat izan zen lehen taldean non hasi ginen ja, gure abestitan lan egiten. Eta taldea etzarete zuen lauak baizik eta beste norbait gehiago da, ezta? Luken falta da, baxua. Eta ze adintarte duzue, gutxora bera? Zuzara helduena, ez da? 87 eta... Lukenek zenbak dauzka. Lukenek 2008koa da. 20 urte dauzka Lukenek? Horrenikan ez, baina bai. Hori da. Eta baduzue filosofia bat, talde bezala, ez dakiten saiatzea etortzen zatenen, edo kontzertuta egoten zatenen... Wow, bastakien. Venga, mai duzu mikrofona filosofia. Bota dezala... Bueno, ez dakiten saiotara etortzen garenean, gustatzen zaigu denok etortzea eta hori da nahiko zaila, hasiera batean. Orduan, denok etortzen bagaraia esan nahi du gutxienez ensaio duin bat izango dela. Eta, ez dakit, ritual edo zerbait dugunik kontzertutan eta, ez dakit, gure artean eskua txokatzen dugu eta besterik, ez dakit. Eta whiskia da, nori egia da, edan behar da. Deserrite ikusteko ere bai, edan barra da whiskia. Bueno, guk oparitzen dugu. Bai, hori da. Kontzertuetan badaukagu abesti bat, deitzen dela Me pasado con el whisky, eta hortan dago preludio bat edo sol ondoren dagoen katxito bat egiten dugula, whisky banaketa. Beti jendeak hurbiltzen dela estenatokira, ez da momentu, hori super diretzat, super polita, jendearekin, elkartasun hori edo hurbiltzen da, eta, ez dakit, beste performance edo lako zerbait sortzen da, bai. Hurbiltasun hortatik, ez da? Hori da, baita ere, hemen sakanan gertatzen dena, jendea estenatokitik urrun jartzen dela, orduan izaten da, edo... Hori da, hurbiltzeko, hori da, justo. Sakanako beste talde guztik ikasi gara dude truko hori. Sorpresa. Bai. Eta, konposatzeko garaien, badakuzue modu konkretu bat, ez dakit, ensaigo lokalean sortzen die kantak edo badago norbait etxeko lanak egiten dituna? Normalean nik ekartzen dut lokalera ideia bat gainetik eginda, izan daiteke gitarraren riff bat edo melodia bat abestuta ingeles batua zola gainetik eta gero ona ekartzen dut, elkartzen gara danok eta eraikitzen dugu abestia gutxinaka eta hori izaten da prozesua normalean. Osa, zuza nolabait idea ekartzen duna eta gero dena artean garatzen duzue. Eta letrak eta idazteko garaian, zein da lotxatzen ez dena? Bueno, orain arte behintzat, bai nik eman dio dala kaina gaio, Odeirek idatzi du bakarren bat, Lukenek ere bai, oseke ez dago finkatuta. Hori heldu den bezala bakoitzak inspirazioa etortzen zaionean, oai artea bai, niri etortzaira hori, sako du musa, las musas, ez dakit. Bai. Eta ze topatu ezakegu zuen letratan? Danetik pixka bat. Ez dakit gure putzuaren barrunbean singelean landu genduen bai modan egogan dagoen salud mental edo bakoitza jarri diezaiola nahi duen izera. Eta gero ez dakit Gernikan adibidez hitz egiten dugu gerraren inguruan. Justo ez dakit, abesti hori da pixkata temporala, zengetik beti dago gerraren bat zeinari lotu dakioken letra hori. Eta ez dakit besterik orain... Ez dakit... Mozorro festa adibidez izanen dela... Ekologia edo sare sozialak... gaur egun sare sozialak nola
erabiltzen ditugun pues, gauzetari buruz hitz egitea, gero baitugu, bezakit, pues deserrite abestia dela gure izena, eta erabiltzen dugu pixkat gure burua aurkezteko, edo ezakit, baita daukagu. Nik esateko, niri iruditzen zait, atera genuen lehenengo lan luze hori, dela pixka bat gaur egungo argazki bat. Da gizarteko argazki bat, niri iruditzen zait 6 kanta horiek erakusten dutela, kenduta deserrite dela gure taldeko aurkezpen bat, eta guzti zentzuduna ere bai logika hartzen dut lanaren barruan, baina da argazki bat gizarteari, eta gure ustez hori, aipatu dugu moduan. Eta orain sortzen ari garen kanta berrietan ere, sumatzen da nola jarraitzen dugun argazki hori garatzen, eta ez uzten bakarrik lehenengo plan horretan, baizik eta barneratzen eta garatzen gehiago, plano desberdin gehiago horretan. Eta izena deserrite, nondik dator? Ari entzen ni, ez dakit, euskal testu ikasgai bat neukan, karreran euskal testuak, eta Burgosko treina bat uste duzala, eta ibiltzen ari nintzen lana egiten eta deserrite, eta hasi nintzen bilatzen, eta ez du gogoratzen ondo, baina uste dut zela Leizarragako hiztegi batetik harritako hitza, esan nahi duena erbesteratuak, baina euskara oso zaharrean. Eta hortik hartu nahi deia. Sortzen duzu movida, ez? Ze gaur egungo musika, gaur egun entzuten den musika hau ez dela, ez? Roka egiten dugula, hard rocka, ez dakit nola ipini. Hori, izen hortatik, erregetoiatik kanpo gaudela, erbesteratutak, ez dakit zer, deserrite, eta sortzen duzun kriston pelikula, eta, suscritos, eta aurrera. Eta gustora, ez? A ber. Eta repertorioa dena zuena da momentu honetan, ez da? Baitu 17 kanta, repertorioan 17 kanta. Baitu, ez dakit beste 5, 6 ez ditugula besten da, baina, 17, hortako 2 barrikaderen bat, bai dela Todos Mirando, eta gero daukagu Aspaldi Koloreak Sukarraren taldeko abestia. Baina gehienak gureak. Populismoaren landu barko da pixka bat. Bai, hori da. Estela sartu zure txapa, abestien txapa osoa, eta jendeak ere arna sartu barko du abestia eta abesti artean. Bai. Eta badago abestin bat entzule gehiago gustatzen zaiona edo gehiago erantzuten dona, ez dakit kainerogoa delako, lasaiagoa delako, poperogoa delako. Putzuaren barrun behan egon. Hori lehen komentatu dudan abesti hori Putzuaren barruen behan, zakiteko jendeak zatirik edo badakiela behintzat ikusten dugu. Hori esan dudan, azkenean funtzionatzen duten abesti hori dira puro populismo, beste bertsioak. Azkenean nola jendeak ikasten ditu gure abestiak. Cabeza
ze influentzia dauzke zuen taldeek esango zinukea? Askotan izaten da, bakoitzak aitzen dola bere musika, baina beti dago talden bat en komun, denak konparitzen zuena. Ez dakit nik. Orokorrean nik uste guztiok entzun dugula beti roka, mitiko, talde mitikoak, Guns N' Roses ACDC, eta nik batez ere entzun dut beti Social Distortion, eta hortik pixka hartze ditut ideiak baita. Eta... Nola, punk edo rock arteko zerbait eta oso melodikoa. De hecho, Deserrite da oso Social Distortion. Osea, sobre todo rifata hola da roi hortakoa baita. Akordi irekiak danak, ez dakit. Eta zein esango zinuke dela ezberdintasun bat daukena zuen taldek? Ez dakit, jarrera aldetik, instrumentu aldetik, sonido aldetik, estetika aldetik. Hostia, galdera ona, Ez dakit, ia norbaitiok urritzen zaion. Filosofari berriro, venga. Estetika baita ez dugu... Nik zerbait esango nuke. Igual, gaur egun Euskal Herriko panorama musikalean igual dago punka eta oia topera jotzen duten taldeak erroten eta ez dakit. Eta guk egiten dugu azkenean roka, baina rock and rolla. Osea, ez gala sartu oi kontuetan, batzuk bai dauzkagu pixkat punkarragoak abestiak, baina danak suabeagoak edo rockeroagoak. Eta ez dakit. The Claytonen antzeko, bueno, igual hortik doa gauza ez dakit. Itxura lantzen sortu, osea, saiatu ginen, kamisa, bueno, alkandorak edo jantztu genituen orain dela, hasiera... Saiatu ginen! Baina, keba... Hondik maskaria erabiltzen ginuna, Bai, gutxi gora bera, bai. Baina, keba, osea, ez dakit, Jantzi zen gaitero, behin. Bai, haukagu videoklip bat, eta... San Ferminetan jo genuenean, banik esanen jo, guazko zera San Ferminetara. Pues gaiteroz jantzi nintzen. Bai. Ez dakit, beriz, esentzia mantentzea saiatzen dugu, esentzia diot, utako ideiak edo pixkat originalak mantentzea lantzea eta... Gure igualda desberdina por deskarte, ez? Orain, ni behintzat gogoratzen dut gaztea gilela, gaztetxean beti ostiraleko edo larun bateko taldea zen punkoi talde gogor bat, eta sakanan batez ere, eta hori, guk egiten duguna, ez da berria, gauden zona hontan ez da goikoa. Orduan hori izan daiteke desberdintasuna, egia da gaur egun Euskal Herria mailan asko zabaldu dela musika genero estilo hoien argazkia, ez? Eta orduan ja ez da horren desberdina, hala ere gure partetik hori beste ekarpen hori egiten dugu. Eta eszena aldetik, azkenean, garbi dago tendentzie dela musika elektronikora gero eta gehiago, eta musika igual arinegoa gaur egun konsumitzen dena, edo gaur egun plaza gehiago lortzen ditona. Ez dakit zuek horrekin zailtasunik izan duzuen, kontzertu lotzeko garaian, edo... Bueno, nik uste dut ibildugun zailtasuna dela edozein taldek izan dezakeen zailtasuna, hori da azkenean gaur egun ez da horren beste kontzertua konsumitzen, lehen komentatzen nuen hori ostiraleko edo larun bateko kontzertua gaztetxetan ez da inun existitzen, apenas egongo dira 2-3 lokal hori mantetzen dutenak eta seguraski dirua galtzen. Bai, hori da aurkitu dugun zailtasuna. Gaur egungo egoera ez da besterik. Bueno. Eta ensaiatzeko zuek, altsasun ez dakit arazorik izan duzuen lokala lortzeko garaian, azkenen Iruñeko taldeekin hitzekin dutenen igual beraiekin zentzu gehiago da, baina ez dakit herritan problematika hori ere bai badagoan. Bueno, gu lokalez aldatu ginen ere, osea, gu ez ginen lokal honetan hasi ginen beste lokal batean, eta, bertan nahiko toki txikia zen, hau oso tokia handia da ensaiatzeko, egia esan erraztasuna daukagu bai horregatik eta baita ere ordutegiengatik. Ze han soilik ensaiatu genezaken ordu batzuen artean, eta esan zigutenean nona etorri gintezkela edo genukala tokia, birritan pentsatu gabe etorri ginen eta superguai, eta bai... Kriston obra egin genuen. Hori da. Hau dena berria da. Sartzeko hitz egin genuen hemen zengoen taldearekin, eta esan ziguten hori, lokal hau zarra da.
ez dakit, igual 40 edo 30 urte fijo. Gehiago, bueno. Ba, pues, tipiko ez, webera pila bat hemen jarrita, eta elektrizitatea, pues, erdipurdi, bai, ez hartu ginen orain dela 2 urte, eta hori dena aldatu genuen, elektrizitatea baita ere dena berritu genuen, eta baita hori, aislamendua edo... Oraindik lana badago, ikusi duzu moduan oraindik itajunak baditugu eta hor daude kuboak ura biltzeko. Bueno, lana industrial bai agerikoa. Bai. Eta, zer motibatzen zaitu azkenen badakigu, bueno, musika talde bat eukitzea ez da parra bakarra eta parranda bakarra ez, hor, bueno, inbertsio bat dago, denbora inbertsio bat dago, diri inbertsio bat dago. Zuek izan duzue, bueno, zerek motibatzen zaitu barkatu seitzeko hontan, eta bueno, talde batin, zuek kanta konposatu, lan guztiak. Gogoak. Jotzeko gogoak nik uste dut, orain ez daukagu beste helburu zehatzi, jotzea, hortik ibiltzea, jendea ezautzea kontzertutan eta asteburu pasa. Eta hori azkenean gure bizioa dena kubritzeko ematen badigu horrek, listo, egia da, inbertsioa handia dagoela, ekipoan, denboran, jendeak pensatzen du, gaur egun diskoak eta singleak ateratzen direnez, como txurros esaten den bezala, ia doainik direla, eta ez hor diru montona eta denbora montona sartu beharra dago. Eskape moduan baita ere, bueno, pertsonalki hau erabiltzen dut, pues, eskapatzeko nire bizitzaz, ez? Osea, egunerokotasunaren pues, zera movida hontatik ateratzeko, ze, pues bai, astelenetik ostiraletara, pues, informatiko bezala lan egiten dut, ez? Baina hemen sartzen naizenean, pues, naiz, palop, deserriteren abeslaria, eta nire mobidak egiten, da gustora hemen lagunekin, eta ez dakitzer, eta hori, pues, bizitza arrunt hortatik pixkat ateratzeko. Arnazgune bat, ez da? Bai, pixkat triste, ez? Apagas y enciendes, no? Hori da. Pertsonalki hori, bai. Bai, eta nik uste dut ere bai ez, guri tokatu zaigu nahita edo nahi gabe sukalde lan pila bat egitea, eta horretan ere bai trebatu gara nik uste, eta, osea, zion osi egon bargara hemen, ze kontzertuak kontatu ditugu urtean, hala ere askoz ari dira gero eta gehiago ateratzen, baina horrek ere gure aldera jokatzen du, eta horrek ematen digu denbora mordo bat hemen gure kantak eta gure kontzertuak prestatzeko, eta hori superguai, ze sumatzen da, hilabetak aurrera joan da, benetan ematen dugula, kantak sortu ditugula, baina karo, hor topatzen gara, kantak bat ditugula sortuak, baina ez dugula diruri grabatzeko, orduan hor dago pixka bat, txoke hori. Baina bai, nik esango nuke hemen gaude, gehien bat hori arnazgune bezala edo baita ere gustatzen, osea, nik esango nuke gustatzen zaigulako ona etorri, hemen gure movida egin eta rato bat pasa astean zehar. Ez garelako honekin danok baita, nik uste. Azkenan guztiok egon gara txiki-txikitatik jotzen zerbait, musika eskolan eta alde batetik bestera, hemendik hona. Eta elkartu gara betianik ez, baina mobidan egon garenok. Eta hori. Eta nondik ibili izatea jotzen? Nola aterazate? Ez da egin Naparrotik aterazate, Euskal Herrira? A ber, Espainiara oraindik ganez, ia gure setlista, ia setlist osoa euskaraz da, así que pixkat zaila egiten zaigu, ezta? Hemendik ateratzea. Baina, bueno, orain dela hilabete bat egon ginen Orbison, han Santi Kurutze kanpezu ondoren, gutxi gara bera bai, Orbisoniken, super gustora, jende bai, juerga ona, eta jende super jatorra. Iruña aldean baita egon garela, Erronkarin pasaen urtean, baita ere Iruñarroken jo genuen, eta urten egon bergara, Altsasun, joan bergara Portugaletera baita ere, Azkonan, bueno, Iruñara berriro, bai, abuztuak bat, eta hori, Altsasu hurrengo astean. Bai, hori da, esan dut. Bale. Bai, hori, zonatatik, sakanatik behintzat atera gara. Dela guretzat, igual, importantena, ez? Pasaden urtean, adibidez egon ginen Arantzarroken, baita ere, Arantzan oso leku polita, eta hori. Nafarroako txoko guztietan ibili izatea hori, ez da?
Bueno, bai, pues falta zaigu herri bera eta baldor bat eta hori, bai. Osea, abestiak euskeraz izatea ez da eskusa, Osea, laurogeiko hamarkadan eta zeuden rock eta hori guztiak kantatzen zuten jendeak ez zuten ez zer ulertzen, osea, que igual da. Ez da, osea, que ikusten badigun norbaitek adreitatik edo, kontratatu. Funes, bai. Azagra herri elegantea, tio. Edo milagro, tio. Eta hemendik aurrerako baduzuen erronkarik, edo epe motz, edo luzera? Abesti berriak atera nik uste. Hori da. Grabatuta dauzkezuela abesti horik, ez da, estudiora eraman? Bai, azken aldi honetan ari gara bi abestirekin gora eta bera bueltaka. Eta ez dakit, hartuko gu pixkat denbora ondo prestatzeko eta abestiak, eta gero ez dakit, aterako ditugun bi single edo diska oso bat prestatu eta aurrera atera dana, edo pentsatzen gabiltza. Igual urrengo darako zerbait edo denborarekin landu, ez? Abesti mordo bat eta hori. Segi. Ez, baina, sin más, esateko berriro esanez aurretik esan dudana, sukalde lanetan gaudela buru belarri eta hori ikusten da montatu dugulako hemen txiki estudio edo horrelako zerbait saiatzen ari garela. Orduan, ari gara saiatzen gu ekoizten guretzat. Eta, bueno, egin ditugu froga batzuk eta bendik oraingoz pixkat katastrofiko, baina ikusten dugu potentziala badagoela. Osea, eta baditugu bateriako mikroak eta dena daukagu, eta hori nik uste hemen ere ekoizi dezakegula, eta ea bi kanta ditugunak ekoizi eta gero gehiago, eta bueno, ikusiko dugu, ez? Produkzio lana, hori da. Eta hasierako deserritetiken, duela 4 urte hasi zen deserrite hortatiken onera, aldaketa bai, haundi sumatzen duzu, Pilo bat, bai, bajista galdatu dugu 3 ja. Como 3? Palomino, hasi zela, bueno, egon zela bila betelako zerbait. Gero, Aizkaneko bajista, Aritz. Hori da egon zela gurekin urte eta zerbait. Eta orain Luken. Ja da, zemat, 2 urte, ia. Edo orain kainan egingo ditu 2 urte. Eta igual, aldaketak, rock hitza ez dugu ia erabiltzen abestietan. Zegoela abesti pilo bat, rock maite dut edo esto rock and roll, ez dakiz zer. Baita ere abesti motak pixkat aldatu dira. Osea, konposaketa moduan, edo olako zerbait, igual melodikoagoak izan den dira orain, ez da, nire percepzioa, Osea, nik, adibidez, lehen neukan hasieran altar batean platero, eta orain platero akatu dut, eta ez dakit, ari naiz saiatzen bilatzen norbait jartzeko hor, baina ez dakit, hori pixka bat aldatu dela, eta hori lehen neukala platero, marea, eta hola, eta aldatzen ari dela, pixkat. Eta nora doa, aldatzen ari da eta noraka doa. Ez dakit, ez da nik. Ez dakit, ara nahi zentzuten movida oso arraroak orduan, ezin dut esan, ez dakit, orduan, The Helicopters, adibidez, entzuten ere naiz, azken bolada hontan, bai, baina... Helicopters, Turbo Negro, eta... entzun duzu, Baina hori ez da eskandinaboa. Hori duela... Bai, baina hori ez da kaotxik. Ulertu dut de Who. Nik baita horregatik. Nik baita. Besteko ahi... Turbo Negro, Helicopters, Bonafides, eta gitildo hortatik. Dana ingeles ez. Clash. Ia dana. Atzerriko musika. Bai. Eta denbora honetan anekdotarik bizi izan duzu, ez daiten saiorokaren, kontzertutara biden, kontzertutan. Zerbait dengo da seguro, nahi kontatu diteken zerbait, no sé. Dago bat ezin dugula kontatu, baina deno dakigula zein den. Eta hau, gertatu zen, Antonianatik ona bidean, baina ezin dugu kontatu. Ez nahi gogoratzen. Zubi batean. Bai. Beste bat ez dakit nire motea edo, gaizkak oso umore ona daukat, beti guretzen zitzaion mote guztiak, gureak izan dela, ezta? Orain dela, ez dakit 3 urte edo, jo genuela Jimmy Jassen, eta kriston movida daukat buruan letrak kasteko, bale? Eta besti berria zen,
deitzen dela, orain jotzen dugula, deitzen dela Gernika, uste dut dela. Eta, pues, abesti berrian zen niretzat, eta pues, Jeidatik buelta, ze nengoen oporretan, Jeidatik buelta, pues, hori, abestia ikasten. Eta bueltak ematen, eta abestia grabatuta, eta bueltak ematen. Eta kontzertuan, la kage, baina como un animal. Grabatuta dago Basto! Bai, YouTubeen dago, ze kontzertu oso YouTubeen dago. Eta ez dakit ze aditz mota edo adjetibo mota edo... Kulpa aditzari. Ez dakit ze sortu nuen, baina, letraz aldatu, konfunditu nintzen, eta esan nuen, odolak zutan duen durdurri bat, olako zerbait. Osea, en plan, movida super extraña ez dela existitzen. Eta hortatik aurrera, durdurri deitzen daute, hemen. Bueno. Sabino Aranak egiten zuen bezala, ez pixkat, hitzak asmatzearena, neologismoak. Bueno, bilatu daiteke YouTube ere, hori dago ikusgai, hori da, nola izate... Jarri milaz de serrite eta... Eta bertan daude... Igual jartzeu directamente, Hola. Klik hemen pintxatu, nola esatu dute, suskribete, hemen... Dago easter egg txiki bat, bai. Hori da mito pixka bat, rock and rolleko taldeak ez dira joaten hortik dena hausten eta astakeriak egiten eta ez dago hor dagoena... Gutxinez ez beti. Ez beti. Hor, 180 izaten da goizeko lauetan hemen potrotaraino dena deskargatzen, gogorik gabe hori bai dela rock and rolla. Bai. Eta baduzue betetako ametsik edo bete nahi duzuen ametsik talde bezala, deserrite bezala? Niretzat ametsa izan zen diska ateratzea. Osea, niretzat diska ateratzea. Izan zen, como musikari bezala, ze guia daramagu urte pila bat musika egiten, diska fisika bat izatea gure abestiekin, gure argazkiekin, niretzat izan zen, kriston movida, eta, tio, eske, nire kotxeko irratian, nire abestia entzuten dut. Kriston movida. Osea, ez dakit. Osea, hori ilusiokin hartzen duzu gauza horiek. Ez dakit, betetzeko ametsak? Ez dakit. Hora jotzea. Ez da ametsa baina igual pixkat gehiago jotzea, eta hemendikat pixkat ateratzea, eta biltzea Euskal Herretik bueltaka. Hori igual pixkat. Gehiago jotzea, ez dakinik. Eta bukatzeko esan nahi duzuen zerbait, hemen entzuleri, tuterako norbateri edo... Venga, filosofo. Ez dakit, nik esatea bakarrik lehen komentatu dugula pixkat, baina, bueno, nola bizigaren mundu hau hartu emana basatzen dela eskari eta eskaintzan, eta pixka bat zirkulo bitioso hori basatzen dela beste musika komertzialago batzutan edo, sin mas, aipatzea nola gu saiatzen garen mantentzen, gure kontran kriston nostiak ematen dizkiguten orain azken aldi honetan iarekin adibidez, baina nego naiz azten honetan kanta asko egiten iarekin, baina txorradak, baina hori azkenan ere gure aurka dator, eta da pixka bat punto de inflexión nola gu saiatzen garen gerora gure musika eskaintzen edo, eta ez nahiago dutela jartzea altaboz bat, doainik ateratzen zaiela, eta ez da bakarrik diruagatik, baizik eta gu prest gaude ateratzeko, hementxe gaude, eta hori, nola gizarte honek bultzatzen duen beti el tiempo es oro horretara, eta... Dena azkartzen da, eta azkenean suntxitzen da. Eta nik uste dut, gaudela suntxipen horretan eusten tetxoa oraindikan, baina bai, hortan. Eta badagoela Euskal Herrian gogoak gauza hauek egiteko. Baita taldeak sortzeko eta lokalak egiteko. Falta dela, azken, azken bultzada hori, berriz, euskal kultura edo Euskal Herriko abestiak edo kantak edo panorama, berriz, sustatzeko eta pixkat goratzeko. Ez dakit, eutxi eta segi. Dino esaten ginen igual, ez? Hor nola ostilaretako kontzertu gaztetxetan, ez? Azkenen, plaza gero eta gutxi daude, ez? Eszenario gero eta gutxi daude. Orduan bai, nik ikustet oso garrantzitsua hori, ez? Taberna bat daukenak animatzea antolatzea, ez da hainbesteko lana, gero beti da ematen dona baino gutxio, ez dakit eta...
garrantzitsu dut nintzaitu supergarbi gelditzea. Bai, hori da. Eta jendeak entzun dezala musika. Entzun dezala nahi duena, entzun dezala musika. Beti gero isten direnean taberna guztiak, kontzertutako sala guzti horiek eta dana, ordua ikusiko dugu. Bueno, bien bitartean entzun dezatela musika. Entzun dezatela deserrite. Hori da. Galdu alin bada, bai. Egongo garrera hemen, lokal honetan, hori da. Landadan, Bai. Ez, imaz, aipatzeko, adibidez, kontzertutan, lehen anekotak eta esan duzu ez, eta orain burura etorri zaitez da anekdota, baina, bueno, da, whiskiaren kanta horretan, beti ateratzen dela whiskia banatzen lehenengo taldekidei, eta gero ikuslei, ez? Bueno, taldekidei banatzen digunean, ez dakit nahi eta edo nahi gabe, seguro. baina bukatzen dut itxu kanta horretan, ze begiek pikatzen didate pila bat whiskia begietara bota didalako nahi eta edo nahi gabe, eta ez dakit nor dago nire aurrean Gaizka edo Iñaki edo den teknikari ego dela zerbait utzi dudalako. Baina bueno hori, ez dakit. Baina guai dago momentu hori. Nahi gabe izanen. Baina guai egoten da, osea ez da esperientzia txarra hori ere bai noizbait sentitzea. Hori, ez dakit. Hori dela rock and rolla. Hori da. Whisky en los ojos. A ver, nire defentsan esango dut zaila dela bombotik gora igotzea eta whiskia botatzea, eta gero kontrapartida egiteko moduan edo botatzen dudala whisky hauan, eta gero nire buruan baita ere, pues, para sentirme un poco autoflagelación odei bezala. Baina ez zer gehiago, aldarrikatu eta segi abestiak egiten? Hori, suskribete. Eta etortzen bazarete noizbait oso famatuak diren eta turista pila bat etortzen zarete ona, Altsasuko inauteriak, dira hementxe ondoan momotxarrak eta gaude hemen, osea, 20 metrora gaude gu. Hori da, orduan, bisitatu behar duzu, Kamiseta eta diska supermerke eta entzierro mota hori ikusteko lekua ematen dizuegu. Hori da, bai. Oso, ni eskarrik asko baztek. Zuri.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.